Gaurkoan Artiako futbol zelaira hurbildu gara, hain zuzen ere Marino klubeko dibisio erregionaleko jokalariak orezko kategoriara igo direlako, eta haien entrenatzailea eta kapitaina elkarrizketatuko ditugu denboraldi honetara begira dauzkaten helburuak ezagutzeko eta Irunen futbol femeninoa nola entrenatzen dabilen gertutik ikusteko. Maialen eta Mireia, konta iguzue, imaginatzen dut denboraldi hau berezia izango du dela zuentzat, ez? Orezko txanda horretan sartu zarete, nola ikusten duzu denboraldia? Lehen, temporada bukatu zenean, pentsatzen genuen jolastuko genuela territorialen, eta COVID-a bukatu denean, eta esan digute, temporada hasi beharko zela, esan zidaten igo behar genuela, zen izan genuen kategorieko onenak, eta orduan ni trasladatu nion jokalariei hurrengo urtean orezko mailan jokatuko genuela, eta uste dut ondo hartu zutela. Nire iritziz, hasi ginen pentsatuz, maila berdinan jokatu behar genuela, baina gero esan zigun lehenengo hasierako entrenamenduetan esan zigun berak igo behar genuela, eta esan genuen, ze ondo ezaki zer, eta poza nabaritu zen taldean. Hori komentatzen zenuten ez, aurreko denboraldiaren amaiera ezoikoa izan zela, COVID-aren asuntuarekin nola bizi izan zenuten zuek? Hasieran pixkat, ez dakit nola esan, triste edo, zeren nire ustez, ni pentsatzen nuen bukatuko genuela temporada, eta al genuela jokatu finala. Esan ziguten gelditu behar genuela, gelditu genuen, eta gero jokatu genuen bezala, sorpresa eman ziguten, al genuela igo. Zeren ekipo bat esan zuen ezin zuela jolastu orezko mailan. Nire taldekide batzuk eta nik laguntzen genuen goiko taldea eta orainago talde horretan. Eta izan zen, guk geneukan gure taldea eta gure txapelketa eta listo, baina azkenean ez da bakarrik taldea, da kluba, da Marino, eta lagundu behar genuen goiko taldea eta gelditu zen hola. Eta orain zer egingo dugu, hemen geldituko gea, eta ez genuen pentsatzen hori igo behar genula, eta azkenean poza handia, bai. Eta denboraldia hasiera, aurreko denboraldiaren hasiera, nahiko ezoikoa, ez? Hasieran ere lesio ugari izan zenituzten, beraz nahiko gogorra izan zen, baina gero komentatu duzuen bezala buelta eman zenioten, ezta? Hasieran hasi genuen 13 jokalari eta 2 portera. Eta orduan azkenean 11 jokalari jokatzen dute eta geuden pixka pilatua. Baina, hitz egin nuen jokalari batzukin ezagutzen dituela eta animatu ziren eta denen artean atera dugu ekipoa. Egia da, kadeten esker izan genuen partido batetan ez genuela ekipoa, igual agertzen genuen 14 edo kadeten esker, orduan hori da eskertzekoa. Kluba oso ondo lanean ari da eta hori ikusten da. Hori da, gu batzutan, igual asteburu batean 2 partido edo ez dakit, igual batzutan zure partidoa jokatu ordez, jokatzen zenun haiei lagunduz edo beste batzutan bitan, baina hori zen tokatzen zena, ez zen beste bat gelditzen. Orain denboraldi berria duzue aurretik, erronka berriak dauzkazue, nola planteatzen duzue denboraldi berri hau? Aurten desberdina da. Aurten gaude 20 jokalari eta igo dira kadete batzuk eta nik uste temporada ona egingo dugula. Gure helburua ez da goi-goian geratzea, baina erditik edo nire ustez aldegu geratu. Orduan geldituko gara helburu horrekin eta albaldin bada goian geratu, joango gara helburu hori lortzeko.
nik jokalari bezala pentsatzen dut nire helburua dela ikastea, talde berria garenez, ia berria garenez, ikastea eta taldea egitea, taldea sortzea, eta azkenean ja ez dago beste kategoria bat igotzeko adin, esan nahi dut, bai igo zaitezkela taldez, baina ez adinez, beraz, hau izango da ja talde finkoa, beraz ja nire helburua da talde hon bat sortzea, familia gisa eta ikasten jarraitzea. Eta zure kasuan Maialen ez dakit erraza ote den horrelako talde baten aurrean gidaritzapean egotea edo gidari moduan nola ikusten duzu zure burua? Egia da, ni beti txikiekin egon naizela. Hartu nuen kadeteak hartu nitu nalebinak zinenean, eta jun naiz igotzen pixkanaka kadete iritsi arte. Eta lehengo urtean, esan zidaten ea territoriala nahi nuen hartu, eta inorrek ez atrebitzen zena territoriala hartzea. Eta esan nuen, falante, eta hartu nuen, eta egia esan, oso ondo egon nuen, jokalariak oso jatorrak dira, eta nik uste, aurten egongo garela hobeto eta aterako garela aurrera. Eta zure kasuan Mireia, taldeko bigarren kapitaina izatea ardura bat da, ez? Nola daramazuzuk? Bai, ni gogoratzen naiz, hasi nintzela infantilen eta lehenengo urtean berria zara ez daki zer, eta gero ja beste urtetan hartu nuen ja arlo hori, kapitaina arloa, eta oso pozik, azkenean da kargu bat, baina da laguntzeko, ez da hoberena naizelako eta horrelako gauzak, beraz laguntzea eta beti gustatu zait, eta beraz oso pozik, eta oso pozik, bai. Eta hori, bekoen laguntza beharrezkoa izan da, ez? Jokalari berriak dauzkazue, ez dakit jokalari berri horiek zuen joko mailara egokitzea erraza izan ote den? Aurten fitxatu dugu bi jokalari, bat Aneiza, Hondarribian zegoela, eta errekuperatu dugu, zeren duela 2 urte hemen egon zen, eta jun zen bera probatzeko gauz berria, eta aurten bueltatu egin da, eta nire ustez oso jokalari ona da. Eta gero fitxatu dugu beste bat, Urnietakoa, Eneritz Ramirez, eta nik uste alduela eman asko ekipoari, orduan, bi fitxaje horrekin eta 8 kadete igo direla, nik uste aurten egin dugu errefortzuarekin, uste dut oso positiboa izango dela liga afrontatzeko. Eta nik beti etortzen denean norbait, beti helburua da eroso egotea gurekin, pozik egotea, eta azkenean gure helburuak haien helburua izatea, ikastea, lagunak izatea, familia bat eta lehen aipatutakoa. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, imaginatzen dut kategoria igoera hau, Irunen bai emakumezkoen futbola ikustarazteko pizgarri bat izango dela, ez? Igual jendea konturatzeko mutilez gain ere neskek ere futbolean aritzen direla eta gainera maila onean, ez? Bai, azkenean, hitz egin dugu, azkenean gara Iruneko kluba femeninoa indartzen ari garena, eta hor gaude, eta pixkanaka jungo gara ateratzen, eta jendea ikusten duen emakumeak gizona bezala direla. Nik uste hori ikusi behar dutela, pixkanaka, eta ikusi behar dela. Ni pozik nago eta eskertuta baita Irunen emakumezko talde bat egotea, ze nik txikitatik futbola gustoko izan dut, eta Irunen ez badago talde bat non jokatuko, ez dakit, eta nik eskertzen dut egotea, eta jarraitza inbeste urte, ze nik bakarrik 5 urte daramatzat futbolean, baina badago jendea 9, 10 urte, eta hori esan nahi du Mariñon egon dela beti jarraipen bat, eta pozik nago horrela mantentzea, eta espero dut urte askoz mantentzea baita.
Primera neskak babuxe izan daena, mila esker zuen zengatik. Eskerrik asko zuei.